Kaixo, Iñigo Larramendi naiz, Navarralde Fundazioko zuzendaria, eta honen bestez, irailaren 11an ostiralean eta irailaren 12an larunbatean, Bilboko Bizkaia aretoan egingo dugun zuzenbide Pirinarra Bizkaian nortasuna eta etorkizuna ikastaroa gonbidatu nahi zaituztegu. Nik uste denok ikustezakegunez, mundu nazio honetan, sentsazio bat gailentzen ari da, erabaki nagusiak, bai politikan edo ekonomian, oso urrun daudela, eragiteko gaitasun gutxi daukagula, eta alde hortatik, honek ondorio sakonak eta ugariak baditu, ezta? Hori erantzuteko askotan kanpora geratzen dugu, eta hori ongi dago, baina agian lehenik etxeko lanak egin behar ditugu, izan ere euskal kultur politikoak tresna desente ematen dizkigu, gure ustez baliagarriak izan ditezkenak. Alde hortatik aipatu behar da, eta jende asko tamalez ezaki, 19. mendera arte bere politikaren oinarrian zegoela gaur zuzenbide Pirinarra deritzogun sistema oso bat, honek hiru zutabe zituen, batzarra, askotan hemen atzean daukadan Arriagako Donibane bezalako baselizetan edo Zuhaitzen inguruan egiten zirenak, erabaki politikoak hartzeko finean, bigarrena mendilurrak, herri lurrak hobe esan da, lurra baitzen aberastasun iturri nagusia, eta amaitzeko auzolana dirugabeko lan ekarpen gisa, ezta. Gure ustez, sistema honek bere kontraesan eta muga guztiekin ahalbidetzen du erabaki politikoen kontrol estuago bat, gizabanakoa komunitate baten barruan kokatzen du, eta badauzka bere elkartasun sistema dirurik gabe erabil daitezkenak, ezta? Hori dela eta, Navarralden 3 jardunaldi antolatu ditugu ikusteko ze berreskuratu daiteken eta nola gaurkatu sistema honetatik. Eta horri jarraiki, orain 2 proposamen luzatzen dizkizuegu, esan bezala, ostiralean 11an, aztertuko ditugu sistema honen adierazpen batzuk Bizkaian. Malen Lizarragak herri mendien kudeaketa buruz hitzingo digu, Jose Ignacio Salazarrek Bizkaiko Eliza Ateagei buruz eta bereziki Ruzabalko batzarrari buruz, Orduinan dagoena, eta amaitzeko Rafael Uriarte Aiok Bizkaiko mehatzaldeko mendien privatizazioari buruz hitzingo dugu, lehenago mendi horiek komunalak ziren. Hori ostiralean 11an eta hurrengo egunean, larunbatean 12an, Bizkaiko Foru Berriaren mendeurrena, 500. urteurrena dela baliatuz, gogoeta batzuk proposatu ditugu hori, zuzenbide Pirinarra eta foruen arteko nolako harremana dagoen horretarako, Xabier Irujo eta Felix Rodrigo Moraren ekarpenak izango ditugu, eta baita ere Jose Estevez irakasleak mintzatuko zaigu matxina dei buruz, alegia, sistema hau desuestatzeko saiakeretan egon zen erresistentzia finean, ezta? Gure ustez islariak direla eta gaiak bere direla eta ze pentsatu emango dizuen ikastaro honek, eta horregatik parte hartzera gonbidatzen zaituztegu. Zuen zain gaude.